sartu gara gelara eta ikusi dugu patxizun zarreta eta ilusio asko egin diogu eta gehan hori izan da gehen gustatu zaiguna. Aigunon, eta mila esker aurten ere San Franciscora gonbidatzeagatik. Oso atsegina zait beti bezala Bitxorirekin eta zuekin aritzea. Toki estimatua da Iruñeko eskola hau idazleak ikastetxeetan programan. Ekimena gero eta biziago dago. Aurten guztira 701 gela bizitatuko dituzte 80 idazlek ikasleekin berriketan aritzeko. Literaturatutako liburu honetan. Nondik sortzen dituzu ideiak eta pertsonaiak? Zenbat liburu egin dituzu? Zergatik hasi zinen liburuak idazten? Leitu ba, txikitan mutiko potoloa nintzen, eta gaizki pasatzen nuen gimnasian adibidez, ezta? Eta nire penak edo idazten nituen eguneroko batean, diario batean, ezta? Zer gertatzen zitzaidan, zergatik pasatzen nuen gaizki. Orduan, idazten nuen askatzeko, eta gomendatzen dizuet gainera, gaizki baldin bat zaudete, elefantea oso handia baldin bat daukazuen momentu batean, ba idaztea, sekretuak idaztea, asko laguntzen du. Idazlea etortzea gure gana, ba, hauentzako eta neska mutilentzako xarma izugarria dauka. Lehenago prestatzen dugu, maitasunez, gustoz, goxoz. Nolok eratzen dituzu marrazkilareak? Oso importantea da galdera hori. Hau da, zuk nola irudikatu dituzun pertsonai batzuk, eta gero marrazkilariak nola gauzatu dituen, ezta? Eta sintonia hori importantea da. Zein da zure zaletasuna idazte ez eta erakurtzen zapartez? Zuk idatzitako historiotan ze historiotak biziko zinateke. Zergatik idazten duzu tinta berdearekin? Guretzat oso importantea da. Honek mugitu arazi egiten dituelako, ba, berez, hil xamarrak diruditen letrak, ezta? Nola baitere Durango urte osora zabaltzen da, ikastu urte osora zabaltzen da, ekimen zorioneko honi esker. Batez ere idazten hasten zarenean, eta hor zabiltzanean, txokolatezko tarta baten antzekoa da, prozesua. Oso, ez dakizu zer gertatuko zaion protagonistari. Eskeman, gauza bat pentsatu dezakezu, eta gero beste bat idatzi. Egunero da desberdinak. Horrelako saioak esan duen bezala interesgarriak dira, oso aberatsgarriak, eta aurten jada 25 urte dira idazleak eskolara etortzen direnak. Orduan guztiok ateratzen gara zeozer eramaten dugu etxera. 25 urte pasatu ditugu, egunak baita, egunak baita, gozatzea baita gure helburu, Ze polita. Liburuak irakurtzen asko ikasi dugu. Hau da guk egindako liburu erraldoia. Hemen gure lana, argazkiak eta denon sinadurak daude. Espero dugu lan hau asko gozatzea eta oroitzapen onarekin etxera joatea. Osondo, ziur nago baietz, beti bezala eta aurten bereziki, ezta? Arabiarrek esaten duten bezala, mila esker eta bat gehiago. Eta adiorik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko.